Astelehen honetan hasi ditu Eusko Jaurlaritzak 2026ko EAEko aurrekontuen inguruko negoziazioak. Noel Danju Ogasun sailburua oposizioko alderdiekin elkartu da. EH Bildu, Sumar eta PPko ordezkariekin egin zuzen. Vox alderdi ultraeskuindarra ez dute eztabaidan parte hartzera gonbidatu. Danjuk zintzotasuna eskatu dio oposizioari negoziazioak gauzatzerako garaian. Astelehen honetan abiatu da Gasteizen 21 antiabortistaren aurkako epaiketa. Ertxapen delitua egotzi diete 2022ko irailaren 28 eta azaroaren 4 bitarte Askabide klinikaren aurrean kontzentratu izanagatik, haurdunaldia euren borondatez etetera zihoazen emakumeei jazarri izanagatik. 3 egunetan luzatuko da auzia eta Naroa Iturri Askabideko bozeramaileak 11 plazaratutakoaren arabera, klinikaren nahia da argi uztea emakumeok erabakitzen dugula, nahi duguna, nahi dugunean, baita gure eskubide guztiak bermatuak izatea ere. Fiskaltzak 5 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du akusatuentzat, baita komunitateren onurarako lanak egitea eta Askabidetik 100 metro baina gutxiagora ez gerturatzea ere 3 urtez. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako heziketa bereziaren egoera larria salatu du astelehen honetan ELAK. Eusko Jaurlaritzak nahikoa ordezko jartzen ez dituela deitoratu du sindikatuak eta honek lankarga handitu duela. Horren ondorioz, behar beretzeak dituzten ikasleek ez dutela behar bezalako arreta jasotzen ohartarazi dute, egoera kudeazina bihurtu delarik. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroaren 17ko albistegira. Astelehen honetan deklaratu du Xuar Pazosek Tolosako auzitegian 2024ko inauterietan ertzaintzaren pilotakada batek zauritu zuenaren inguruan. Bertan izan da gure berriemaile Udane Arbeo. Tolosako epaitegian Xuar Pazos bilabonatarrak deklaratu berri du 2024ko inauterietan ertzaintzaren foam jaurtigai batek begian jo eta bista galdu zuen, hori hala kasua artxibatzea erabaki zuen epaileak, baina Gipuzkoako auzitegiak berriro irekitzeko eskatuta gaur Xuarrek deklaratu du, abokatuak, Aier Larrarte abokatuak esan digu, hemen argitu behar dena ez dela Xuarrek inauterietan kalean zer egite zuen, baizik eta ertzaintzak erabilitako, operazioan erabilitako materialak egoki eta legez erabili ote zituen, eta ikusi beharko dugu datozen aste eta hilabeteetan zer ematen den argitara, beraiek eskatu dute, bertan zeuden testigu gehiago deklaratu dezatela eta ertzain gehiago deklaratu dezatela. Xuar Pazos bilabonatarrak Tolosako epaitegian deklaratu du. 2024ko inauterietan izandako istiluetan ertzaintzaren foam jaurtigai batek jota zauri larriak eragin zizkion begian. Iaz kasu artxibatu zuen epaileak, Xuarren abokatuak orduan helegita jarri eta Gipuzkoako auzitegiak berriro kasua irekitzeko agindu zuen. Aier Larrarte abokatuaren ustez Xuar inauterietan zertan ari zen argitu baino gehiago, ertzaintzak legea bete ote zuen ikertu behar da. Hemen eztabaidatu behar dana da, ea poliziak materiala, antidisturbios materiala erabili zuenean, behar bezala erabili ote zuen, legea kunplituz erabili ote zuen. Behartzen distantzian bota ote zuen, behartzuen alturan bota ote zuen, hori da eztabaidatu behar dara. Deklarazioan Xuar abokatua ertzainen abokatu bana eta epailea izan dira. 21 minutu iraundu eta hasiera batean kasu artxibatu zuen epailea, ez da gaur Xuarri deklarazioa hartu dion bera. Epaile berri honek zera gogorarazi die ertzainen abokatuei. Gogorarazi die Xuar biktima dela. Eta hemen ez dela Xuarren eginbidea eta ekintza epaitzen eta aztertzen ari. Hemen ertzainen eginbidea eta egindako aztertzen ari da. Behin deklarazioa hartu eta epaiketa batera iristea da helburua. Horretarako irudi berriak proposatu dituzte eta beste lekuko batzuek ere deklaratu beharko luketela uste dute. Eztabaida oso argia da. Ea utziko diguten epaiketa batean ertzainarena ez den bertsio bat defendatzen. Eta hori da gure asmoa. Epaiketa batera iritsia dira, prentsaren aurrean, herriaren aurrean, bakoitzak bere esplikazioak eman ditzala. Ez da aurreneko kasua. Xuarrenetik beste zenbait lagun indar polizialen biktima ere izan dira. Horren aurrean egia azaltzeko eta justizia egiteko eskatu du Jon Pazos Xuarren aitak, eta nahikoa dela exigitu du. Porque nabarmena da biktima batzu daudela eta biktima hauei aitortza, egia, justizia imartzaiela
eta beraien aldetikan dakaten kargu guztikin, beraien kargutan, instituzionalki, ardurak hartzeko ja behingoz. Kargua handia dakate, eta agerian ikusten da, beraien aldetikan ez dakatela inungo intentziorik, momentuz, ardura horiek hartzeko. Xuarrek deklaratu bitartean Xuarrerri plataformak deitu eta elkarretaratza egin dute babesa adierazteko. Bertan izan dira biktimaren senide eta lagunak, baita Amaia Zabarte eta Joseba Noboa ere. Anoetan 2024ko Realaren eta PSG-ren arteko partidaren atarian ertzaintzak larriki zauritutako emakumea eta bikotea. Noboak esan digu egun bereko biktima gehiagoren berri izaten ari direla. Bilboko 2026ko udal aurrekontuei dagokienez, EH Bilduk negoziaziorako gonbidapena luzatu die EAJ eta Alderdi Sozialistari. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. Bilboko Euskal Herria Bildu prest agertu da Bilboko udala osatzen duten alderdiekin 2026ko aurrekontuak negoziatzeko. Maria del Rio bozeramaileak beraz eskua luzatu die EAJari eta Alderdi Sozialistari, hirirako estrategikoak diren hainbat alorretan aurrekontuak negoziatzeko. Agerraldia egin du astelehen honetan Bilboko Euskal Herria Bilduk eta dei egin die EAJari eta Alderdi Sozialistari 2026ko aurrekontuak negoziatzeko eta akordioak lortzen saiatzeko. Gobernu taldeak aurkeztu dituen aurrekontu proiektua, gure ustez ez duio erantzun behintzat modu nabarian aurrean ditugun erronkei. Horregatik eta aurrekontuak hobetzeko asmotan eta baita ere bilbotarren beharrei erantzuteko helburuarekin, bai Eusko Alderdi Jeltzaleari, baita ere Partido Sozialistari negoziatzeko eta akordiotara heltzeko proposatzen diegu. Hirirako estrategikoak diren hainbat arlotan. Etxebizitza, trantsizio ekologikoa, zaintza, auzoak eta hiri kohesioa, euskera eta kultura eta merkataritza besteak beste. Hirirako estrategikoak diren hainbat arlotan negoziatzeko eskatu die EH Bilduk bi alderdiei. Negoziatzea alegina da, baina merezi duen alegina dela seguru gauden. Bide onera helduz gero, aurrekontuak aberastako direlako eta baita ere hiribildu osoarentzat onuragarriak izango diren politika publikoak lortuko ditugulako. Horretarako Euskal Herria Bilduk proiektu zorrotzak, zehatzak eta herritarrentzat eragin positibo handia luketenak helaraziko dizkio Bilboko Udal Gobernuari. Del Riok adierazi du Bilboko Udalak proposatutako aurrekontu proiektuak ez dituela zaintzak lehenesten, izan ere pobreziaren aurka borrokatzeko funtsezkoa den etxegabeko pertsonei harrera emateko planak ia ez duela finantziazioarik esan du. Amaitu du esanez, Bilboko udalbatza osatzen duten pertsona guztiek aurrekontuak hobetzeko erantzukizuna dutela. Euskal Herriko mugimendu feministak astelehen honetan iragarri ditu azaroaren 25ko mobilizazioen inguruko xehetasunak. Hantxe izan da Maite de Felipe. Euskal Herriko mugimendu feministak agerraldia egin du Gasteizen astelehen honetan. Horretan, azaroaren 25ean Euskal Herrian egingo diren mobilizazioen inguruko datak eta lekuak zehaztu ditu. Euskal Herriko mugimendu feministak azaroaren 25ean egingo diren mobilizazioen inguruko xehetasunak eman ditu astelehen honetan Gasteizen. Konplizitate sareen aurrean erresistentzia feminista lelopean abiatuko dira, 6:00 Baionatik eta 7:00 Bilbo, Donostia, Gasteiz eta Iruñetik. Mugimendu feministako lagunek salatu dute askok feminismoaren eta indarkeria matxistaren aurkako diskurtsoa darabiltela, bestelako gorroto mezuak zabaltzeko, arrazakeria indartzeko esaterako. Azpimarratu dute borroka antiarrazista izan behar dela. Era berean argi utzi dute emakume trans eta boierek jasaten duten indarkeria ez dela ausazkoa. Izan ere, haien hitzetan, sistema kapitalista, cis-heteropatriarkal, arrazista eta kolonialak askotariko egiturak eta mekanismoak ditu martxan indarkeria betikotzeko. Agerraldian mugimenduko kideek euren elkartasuna eta babesa adierazi diote Palestinar herriari, eta gobernuek Israelekin dituzten harremanak eteteko exigitu dute. Gauzak horrela, azaroaren 25ean erresistentzia feministarako deia egin dute. Adieraziz, konplizitate sare feministekin erantzungo dietela indarkeria sostengatzen duten konplizitate sareei.
Astelehen honetan hasi da Gasteizen 21 antiabortistaren aurkako epaiketa. Askabide klinikaren aurrean kontzentratu eta hertsapena egin izana egotzi diete. Astelehen honetan hasi da Gasteizko Askabide klinikaren aurrean elkarretaratutako 21 pertsonen kontrako epaiketa. Gertakariak duela 3 urte gauzatu zituzten. Zenbait antiabortistek protestak egin zituzten klinika aurrean eta horren bestez epailearen aurrean deklaratu behar dute. Asteleheneko saioan lekukoek hartu dute hitza. Biktimek Askabide klinikako zuzendariak eta langiloi batek jazarri egin zituztela salatu dute. Mezu gogorrak eta egoera deserosoak bizi izan zituztela gaineratu dute. Are gehiago, emakume batek klinikaren aurrean protestan zeudenen erruz Askabidera joateari utzi ziola azaldu du. Epaiketa hau berezia da, izan ere Europan horrelako auzi bat egiten den lehendabiziko aldia da. Lehenengo aldia da Europan horrelako epaiketa bat burutuko dela, eta prozesua orain dela urte asko hasi zen, etenaldiak, emakumeak etenaldiak egiten dituzten kliniken aurrean jartzen ziren orain dela urte asko, baina egon zen aldaketa garrantzitsu bat 2022an, eta izan zen abortuaren legearen berrikuntza bat egon zela, bertan jartzen zula ja ez soilik emakumeek, etenaldia egiten zuten emakumeek salatu zezaketela, baldin eta ere salatu genezakela guk, bertako langileek eta abar. Klinikako arduradunen aldarrikapena antiabortistak egoitzatik gutxienez 100 metrotara jartzea da. Era berean, auzian jokoan dagoena, emakumeek haien gorputzaren inguruan erabakitzeko duten eskubidea dela azpimarratu dute. Nahi duguna da 3 egun hauetan argi uztea emakumeek erabakitzen dugula. Nahi dugunean, eta gure eskubide guztiak bermatuak izan behar direla. Aste honetan, beraz, epaiketak 3 saio ditu aurreikusita, astelehenekoa, asteartekoa eta ostegunekoa. Astearteko saioan akusatuek hartuko dute hitza. Ofizialtasunaren aldeko aldarriak eta palestinar herriarenganako babesa ozen entzun ziren pasaden larunbatean hilaren 15ean Bilbon. Euskal selekzioaren eta palestinakoaren arteko gizonezkoen futbol partidak 51.386 lagun elkartu zituen San Mamesen. Emaitza 3-0 izan zen Euskal selekzioaren alde, baina ospakizuna eta elkartasuna goletatik eta kiroletik haratago joan ziren. Norgehiagokaren atarian, arratsaldeko kalejirek ere hiriko kaleak bete zituzten, Gazako genozidioarekiko gaitzespena erakutsaraziz. Partidaren aurretik, hauxe kontatu zioten herritarrek hamaikari elkartasun norgehiagokaren garrantziaren inguruan. Plan eguna pasatzea eta, badakizu gaurko eguna, San Mameseko partida da, simboliko bakarrik. Gu partidora goaz, baina, sobre todo, Palestina kauza munduan ikusteko eta errepresentatzeko. Etorri gara, goizetik ja, egun pasa, Euskal Selekzioan alde egitera, Palestina babestera, eta gaur, bardin danok sartu gola, danok irabaziko dugu gaur. Etorri gara, gaur nik uste dut egun oso berezia dela, elkartzen gara Euskaldunok eta Palestinan herriak. Lagunekin bueltatxo bat eman, eta Euskal Herrian da Palestinan alde aldarrikatzeko, Euskal Selekzio ofizial bat eta Palestinan alde defendatzeko eta atzalde politxo bat pasau eta disfrutatzera. Argi dago ez da, gupe bai gerra zibilen, 36ko gerra zibilen zenbat ume, eruntzabi nortiko rantz, jenti txarto zegolakon, da okin biduna da memoria, zaku memoririk. Soilik partidua, baina justu mundu osoa ikusteko justu Euskal Herria beti historiako leku onenean dagoela eta Palestinarekin gaudela eta sobre todo guztiok Palestinarekin gaudela. Euskal Selekzioan partidua oso gutxitan eukitzen ditugu eta izeten dien bakoitzien aldarrikatzeko aukera bat da eta danok batera elkartu eta horren alde itxeko eta beste alde batetik Palestinan dagoen egoeran alde ez dakit nik uste dut importantia dela gaur hemen egotia. Selekzioa aldarrikatzeko eta Palestinaren alde egiteko, horregatik gauza bi horregatik. Jon Urrutia sortzailea izan da Hamaikako platoan. Hona hemen gure lankide Xabi Alori kontaturikoaren zati bat. Musika instrumentuak egiten ditu Jon Urrutia bilbotarrak besteak beste eta gaurkoan gurera gonbidatu nahi izan dugu. Jon, ongitorri Hamaikara. Eskerrik asko. Ze moduz? Ondo? Ondo.
Esango dugu Traka-Matraka proiektuaren sortzaile bazarela. Bai, sortzaile, musikari eta denetarek, multitasking. Zer da Traka-Matraka, konta iguzu pizka bat? Beno, Traka-Matraka batez be konpainia bat da, egiten dituela musika ikuskizunak, musika antzerki ikuskizunak, bai publiko guztiontzako, baina gure berezitasuna zera da, material berriro elindako gauzekin egiten dugula musika. Esango dugu ez gaudela obratan platoan, gero erabiliko dugulako eskailera hori. Esain duzu tailer, kontzertu, ikuskizun didaktikoak egiten dituzuela. Zer ikusi dezakegu zuen ikuskizun horietan? Beno, ezoizko musika tresnak ikusi ahal izango dituzu, hori batez be, ezta? Jendea ez da geratuko indiferente. Eta, beno, bi ikuskizun ditugu, bai jaietan, bai jaialdietan egiten ditugula, gero horretaz aparte, bat gauza ezberdinak egiten ditugu, bai txaldiak, bai musika tresnen tailerrak, eta bar. Eta, inoiz ez ikusitako musika tresnak ikusiko dituzte jendea. Adibidez, hemen bai gainean ditugun batzuk? Bai, batzuk egarri ditut, askorik ez, bestela kamioi batekin etorri beharko nintzateke, baina batzuk bai. Eta hauek ikusten dira, ia ondo esaten dudan, matraka non tropo ikuskizunen, besteak beste? Bai, badaukagu bi ikuskizun, matraka non tropo eta gure bigarren ikuskizuna, matraka culinary center, eta izena esaten duen moduan, sukaldaritzaren inguruko gauzekin egiten da musika. Eta adibidez, kontatu pizka bat, zer ekarri duan? Zer ekarri duzun? Beno, mendikan ekarri ditut, urazpian ibiltzeko olako odi edo tubito modukoa, deitu egiten dio buceofono. Kuriosoa. Musika aniztasuna, sormena eta irudimena besteak beste dira zuen proiektuko oinarriak. Ze helarazi nahi diezue, gehien bat umei? Beno, batez be, musika hurbildu nahi diegu, modu barregarri, modu hurbil baten, sormena landu ere. Ez bakarrik umeetan badikitzek eta nagusiengan baita. Eta gure neurrian ere mundua zaintzeko behar hori hor ukitu bat emon, ez da. Eta umeek olako instrumentuak ikusterakoan? Bueno, flipatu egiten dute, baina munduan sartu egiten dira oso erraz. Zaientzako edotzen gauza izan daiteke, odi bat izan daiteke, lantza bat, pistola bat, edo musika egiteko tresnaren bat, ez da. Gurasoek dira batez be, pixkaz gehiago kostatu egiten zaiena sartzea, azkenean guztia sartu egiten dira, azkenean hor Traka-Matrakaren munduan. Eta adibidez, mangera, nola erabiltzen da? Beno, mangera oso berondo dago, goizean esnatzeko zure bikotea edo umeak. Behar bada emango dituzu ideia txarrak gaurkoan. Bai, hori bai, gero neba noa, emoten du kontzertua, idei txarrak emon, eta gero hor konpon. Eta liburu baten jaso dituzue, hainbat kontu? Bai, hori da, duela 2 urte, liburu bat egin genuen, bai euskeraz, bai gazteleaneaz, eta bertan itxe egiten dugu musikari buruz, zelan pixka gu planteatzen dugu musika, eta nola ez musika tresnak egiteko olako tutoriala ditu, eta baitu olako 10 musika tresna egiteko gida edo tutorialak, ikusta daiteke bideo baten, eta oso polita eta txukun, eta gure webgunean dagoela. Ez dugu esan jo, baina 2017an okeraz banabil sortu zenuen proiektua, nolatan sortu zenuen? Beno, neu beti bilinaz, musikarian naz, noski, hainbat gauzetan, bai bandetan, bai irratian, bai ikusentzunezko gauzak egiten, edo antzekiterako gauzak edo musika egiten. Eta egun batean ikusi nuen bideo bat, tipo bat ditu egiten dela Bar Hopkin badela honen, guru edo olakoa. Eta ezen nintzen pixka tarakatzen, eta investigazio lanetan, eta makulu batekin egin nuen musika, sare sozialetan jarri nuen, eta jendea pixka flipatu egin zuen, orduan, hau da, ume txikien moduan, ez da? Tontokri bat egiten duzu, barri egiten diezu, eta egiten du umeak, tontokri gehiago.
neu igual. Azin nintzen arakatzen gehiago, eta azkenean, esan nuen, hainbat musika tresna ditut, zergatik ez dut sortzen ikuskizun bat, ezta? Eta horaz izan? Eta holako baten sortu zen, holako banda moduko bat? Holako banda moduko bat, hori da. Eta tartean, azenarioa... Azenaria, gure musika tresna estrella. Ezta, horren beste urte ikasten zenu berez gitarra eta bibolina ikasi nuen, eta gaur ezagunan ez, azenaria joiten dudalako. Eta nola, ze soinu deko, adibidez? Eta bide batez esango dugu, egiteko erreza dela, etxean egiteko? Bueno, nik ez duke gomendatuko, baina, taladro bat behar duzu horretarako, baina, super ondo dago, apitamina... Gidaritzapean behintzat. Hori da. Eta adibidez, zelak? Bizikleta, lagun badokat, bizikleta banda bat, bizikleta denda bat duela, eta, behin banoa, ea zer soberan duen, eta emonzian eskulekoa edo manilarra, da, jarri nion hemen bi klakson bat, bi klakson eta txirrina, eta zan honekin. Zarata egiteko. Zarata eta musika egiteko. Ze kuriosoa dena. Jon, gero beste instrumentu batzuk probatuko ditugu nahi baduzu, baina ez genuke aipatu gabe utzi artistentzako soinu ustatze tailerrak ere antolatzen dituzuela? Bai, tailerrak egiten ditugu, deitu egiten gaituzten lekuetatik, baina batez be eskoletan, kulturetxeetan, edo ere egon gara unibertsitate batzuetarako lan egiten irakaslei, edo batez be musika irakaslei, material gehiago moten, ezta? Gero haiek eskolara eramateko eta umeekin egiteko. Eta ez dakit zeo zer daukasun buruan, oraindik egiteke, instrumenturen bat? Bai, kristoneko lista doka denborari da ez dakit bukatuko dudan bizitza honetan musika tresna guztiekin, baina bai, beti egon barzara sormenaren botoiarekin hor on, eta bai, ditut nahiko txo. Batzuk, ez dira ateratzeko behar dagoz, baina, hor nau, pixka atalakatzen. Eta horratzen, zureatzen aurki bat, muleta bat eta eskailera? Bai, badokago hemen denetarek, hau super ondo dago, hau ez dugu eskalera musikala, hau dugu eskalera musikala, eta, hartu egiten duzu, eta putxe egin. Niri behintzat ez zaidan segula okurrituko eskailera bategaz musika egin aldenik. Gainera musikaz askorik be, ez da jaki behar soinuak egiteko? Soinuak egiteko ez, pizka etorroi ere esaten dugu, ez da, umei, ez duzu zertan musika konservatorio batera joan behar musika egiteko, ez da. Katxarreatu egin behar dezu eta esperimentatu bat ez behar. Eta hemen ikusten dugu beste txirula moduko bat? Bai, oso dago, hainbat lakasito botekin egindako olako whistle modukoa, irlandar whistlela. Mugitu enxeita hauze, ez dakit. Zuzeneko kontuak. Zuzeneko kontuak. Komondu izak. Urrengo ikuskizunetan, muletara erabiliko duzu? Muleta badaukago ja, matraka manotropo ja lehenengo ikuskizunan, badaukago ja matraka manotropo. Eta super ondo dago, makulu batetik hartu aldituzu 3 musika tresna, tapoia adibidez. Edo zatitxu hau ere. Eta honek, ja, zuloa dituela.
eta Hamaikako ikusleak behar bada hau ikusita, ikuskizunetara joango dira, zu ikustera, non ikusi ahal izango zaitu hemendik aurrera joan. Beno, bagaude azaroan hainbat data ditugu. Batzuk apuntatu ditugu, 19an Bilbon bertan, bai? 22an Espainiara, Zaragozara zoaz, hori da. eta 27an besteak beste Basaurin. Bai, eta gero 28an, 29an bagaude Otxandion eta Mundakan, eta ez dakit, zer gehiago dauka, nortikan. Jon, eskerrik asko, mundu kurioso hau erakustearren, eskerrik asko Hamaikari tarte bat egitearren, eta sorte hon, hemendik aurrerakoetan, eta esango dugu, elkarren berri. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gaurkoan, Bele taldearen akuilua bestiarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu, Hamaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Marcadas, huts guztien balada, luzeak konposatzen. Zintzo izatea, ustela erakustea, soilik zela usten nuen. Arrituko, bazaitu ere, nita zarro, egoterare, iritsi ere. Akuilua, nigatu nuen, eta orain, azala, dit last dancing. Hemen naiz, nire mamu guztiak, era hiltzearen arduradun. Hemen naiz, epainaita, epaile, kondena naturatu. Hori zale, egingo diot aurre. Kada mutu arren, arrokeri pixkatek, noiz egin digu kalte. Arrituko, bazaitu ere, nita zarro, egoderare, iritsi naiteke. Akuilua, igatu nuen, eta orain, azala, isla. Hemen naiz, nire mamu guztiak, era hiltzearen arduradun. Hemen naiz, epaimaita, epaile, kondena naturatu. Ona, badaki, esango dudana munduko gezurritan diena dela. Baina, diote, gezur bat mila luz esan da egi bilakatzen dela. Ispiluari oiuekin, ez dut beldurrik, ez dut uste ondoratuko nauzunik. Ez dut beldurrik, arrituko, bazaitu ere, nita zarro, egoterare, iritsi naiteke. Akuilua, igatu nuen, eta orain, azala, dit last dancing.